Nola eraikitzen da mundua? Konfiantza izan da. Izan ere, bizitzako gauzarik garrantzitsuenak ikusten edo ukitzen ez den zerbaitekin eraikitzen dira. Konfiantzarekin alegia. Konfiantzak formarik ez du, baina badu ordea aztarna uzten duten harreman sendoak sortzeko indarra. Horrela eraikitzen dugu. Zure proiektuan eta haren aukeretan konfiantza izan da, eta gure taldean eta elkarrekiko ezagutzan ere bai. Segurtasuna ematen duten irtenbide adimentsuetan konfiantza izan da, eta dena ondo aterako dela jakiteak ematen duen lasaitasunarekin. Elkartu egiten gaituzten, eta mundua. Gutako bakoitza. Gu denok. Aldatzen gaituzten zubi ikusezinak eraikiz. Pertsonen sormenean eta haien ideia adimentsuetan sinetsita, horrek mundu desberdin bat beste era batera eraikitzeko konfiantza ematen baitu. Horrela eraikitzen dugu. Hirurogei urte baino gehiago zurien kofratu, zimbria eta aldamioen soluzioak eskaintzen. Zure proiektuetako bakoitzean. Hasieratik, amaierara arte.